Gasteizko Geta pilotalekuan, arratsaldeko 6:16 minutu direnean, laster hasiko dira lanean Juan Martínez de Irujo eta Yves Salaberri Xala buruzburuko txapelketa nagusiaren finala da. 2004 urtean ere, bi pilotari hauen artekoa izan zen urteko partida nagusia. Irujok irabazi zuen 22 eta 12, 12 eta 14 hurbildu zen Xala eta estutu zuen, baina handik aurrera nagusitu egin zen Iberoarra, guraxe izan zuen lehenbiziko txapela, denok ustekabean harrapatu gintuena, Josan, Atano hirugarrena kenduta, eta aspaldiko kontu ez dari nauk, Atano hirugarrena kenduta, beste sistema bateko txapelketak eta zituan orduan, eta bazekiagu txapel ofizialtzat ez dutela ura hartzen eta ez dutela kontatzen, baina guretzat berdin baliodik, Mondragonesi irabazi zioneko ura, baina geroztik pentsa zenbat urte pasatu diren eta geroztik Irujo izan duk jokatutako lehenbiziko txapelketan txapela lortu duen bakarra. Hoi zaile, oso zaile, ikeragarri zaile, eta deno garritu ginuztean ez dek harritzekoa. Binak eta ondo jogatzen nahi duenia, urte beten gorakada ikeragarri egin, baina txapelketa beti hasi eta txapela ateratzea haundi izan duen. Horrek esan nahi dik, pelotari ikeragarri edala. Sailetik apartekoa. Sailetik apartekoa dela. Bueno, lehen Aitor Zubietari elkarrizketatxo bat egin diogu, atarikoak eskaintzen ari ginela, eta orain berriz Patxiugi harrapatzeko moduan izan gaitezkela uste dut, Koldo? Bai, uste dut errepentean bukatuko dugula elkarrizketa hau, badakizu ze abiaduran hitz egiten duen honek. Elektrikoa. Jokatzen bezala gotxea. Patxi, arratsaldeon. Bueno, antes hemos estado con Juan y nos ha comentado que no le estaba bien, que viene a por la chapela, que no le importa si son 4, 5 o 6. Yo creo que es una buena actitud para afrontar un partido, una final como esta, ¿no? Sí, obviamente él viene bien, viene sereno, viene tranquilo. Cada final es distinta y yo creo que está mentalizado a sufrir y a trabajar todo lo que haga falta, ¿no? ¿Habrá que trabajar mucho? Yo pienso que sí, ¿no? Yo pienso que sí, que Sala está en un momento muy bueno, él también está muy bien, pero los partidos no se ganan nunca fácil y hay que trabajar. ¿Un poquito de envidia sí o no? No, oye, los tiempos pasan y aquí estoy hoy a gusto intentando ayudarle y muy bien. Gozatu da, eskerrik asko. Vale, Zuri. Patxiugi, azken bolada honetan, Agoiztarra da, Irujoren botileroa, eta hemen dituzue Juanen datuak. Iberon sortua orain 28 urte, 84 kilometro bat eta 86 zentimetro, 2003 urtean egin zuen debuta Iruñean, eta geroztik pentsa zenbat gauza egin dituen. Buruz-buru, 3 txapel baditu, 2004an, 2006an, eta iaz azkena, 2009an. Binaka beste 3 txapel, 2005an, 2006an, eta iaz, 2009koa. Lauterdian berriz txapeldun izan zen 2006 urtean, eta hor 7 txapel ageri dira beste 4 finaletan ere. Jokatu du, 7 irabazi eta 4 galdu. Gaurko hau 12. finala du, eta bai, saietik apartekoa dela berehalaxe erakutsi zuen, 2003 urtean egin zuen debuta, eta berehalaxe ikusi genuen maila handiko pilotaria zela, aparteko abiadura ematen ziola pilotari, orentxe aipatuko ditugu haren kontuak. Xalak berriz, orain 30 urte Lekuinen sortutako pilotari honek, 80 kilo ditu, metro bat eta 80 zentimetro, 2000 urtean San Juanetan egin zuen debuta, 5 egun barru, betoko ditu 10 urte profesionaletan, binaka 3 txapel, 2002an, 2007an, eta aurten lortutakoak. Eta 2 txapeldun ordetza ere bai, Juanen kasuan txapelak bakarrik ageri ziren, dena sartzeko lekurik ere zen egongo, eta Ifen kasuan beste 2 final ere hor dira, bai, bata buruz-buru txapeldun orde 2004an, eta urrengo urtean berriz Lauterdian izan zen txapeldun. Eta Juanen aipatzen hasi naiz, eta Edurnek lehenbiziko sakea norentzat izango den erabakitzen duen bitartean, 2003an debuta egin, eta 2003 urteko uda hartan Donostia iria torneoan, udako torneorik handienetako bada Donostiakoa, eta han jokarazi nahi izan zion Aspek, eta asegartzeko orduko buruetako batek esan zuen ez dauka mailarik, oraindik ez dauka mailarik torneo honetan parte hartzeko. Gero, binakako txapelketan sartu zuten, eta Lasarekin finalera iritsi zen. Eta gero, berehala, buruz-burukoan jokatu nahi izan zuen, aitak ez zion utzi nahi,
orduan Botillero eta laguntzaile izaten zuen, Juan Angel aitak ez zion jokatzen utzi nahi buruz buru, lasai hartzak, lan handiegiak hartzen ari haiz, azkarregi ez algoaz, Jokin Etxanize, Gaspeko zuzendari teknikoak ere ez zion jokatzen utzi nahi, bazagau gero ere denbora, lasai hartzak, izango duk denbora. Juanek jokatzea erabaki zuen, jokatu nahi zuela, aprobatu nahi zuela, finalean sartu eta txapela joan. Ikuste buen, hor esan duena udaran da biharren mailako gestalarra jogatzen nahi zuen, da Mutilone ikuste buenia gora itxiko zala. Nik uste enpresan arteko piki izatetuk, bizio falta baino gehiago nik uste hori izango zala, baina ia urdunei jokatzeko muntzeoan, ikusten zidagoen pelota handi izango zala bentsat. Eta gero salto gorakala ikeragarri jozin, hor 6 hilabeten, 12 hilabeten, da hori lehen esan duena, aparteko pelotaria zala erakutsi zin, fenomenoa zala erakutsi zin. Eta gerozti bilakaera handia izan dik. Ez dago zalantzarik jartzerik Juanen jokoa, emaitzek datu hotzek gauzak argi uzten dituztelako. 12. finala, oraindik 7 urte ez debuta egin zuela eta dagoeneko 12. finala, gaur irabaziko balu 8. txapela denera lehen mailan eta buruz buru 4. izango like Joxan, baina gaur egun Juan Martínez de Irujo buruz buru sekula baino handiagoa dut seguru asko, jokatzeko modua serioagoa delako, gaur egun behar bada sekula baino zailagoa du honi irabaztea. Txapela irabaztea mano asko zailagoa da, pentsazak. Lehe astakeri iruditzatake, aurtengoare, lehen gurten txapeldu izan eta Aimar Olaizola txapeldu orden izan, da gero txapeldu izateko 5 partidu jokatu behar izatea nahi astakeri ikeragarri iruditzatake. Baina dudik ez, gaurko euren irabazitako txapelak meritu ikeragarri hobela. Baina zailagoa dela, gainera, behar eta gero gainera suertea behar dek. Baina Juanen jokatzeko erari buruz ari ninduan aldatu egin duela jokatzeko modua. Beste heldutasun bat erakusten duela, botez askoz lan gehiago egiten duela. Zenbait entrenamendu egin ditik, esate baterako, patxi eugik horretara behartuta, airez jotzea debekatuta. Airez ezin jo pilotarik, ibiltzera derrigortzeko. Eta ikusten duk, hor mentalitate aldaketa bat izan dela eta bera ere konturatu dela, askoz eraginkorragoa izan litekeela serioago jokatuta, opari gutxiago egine. Nik beti izan dit, Juanengatik. Bai buruz buru eta binakare behar botea dauken ze hoi, joku hoi ez dula batea aprobetxatzen da, aprobetxatu beharrekoa. Zenbait partidutan bentsat, beste atzuk izatetik, beste partidu batzuk igual arrisku gehiago hartu behar duenak, baina honek askotan arrisku hartuzik, behar hartu izan duzki, behar handi gabe. Eta pelotari handigoa itxen ari guztekin, esperotan dutela. Etxo, aurreneko finalu esalan kontra jokatuzun du ikusi besteik. Egun hartan ikuste, opari asko intzula behak, baina ala txapeldu izan duen. Eta doa ikeragarriko pelotari, Eta txapelda buruz-buru jokatzeko erare aldatu indik. Baina beste pelota jatu behai kopiatu nahi ziek. Baina hortako behai doa ikeragarri. Behar ditun doa iek. Beste atu gaztetuk behai ikeu nahi zen, doaik izan gabe, eta hortze, pekatu Xalak berriz, 6. finala izango du, gaurko hau. Binaka jokatu dituen 3 irabazi egin ditu, 3 txapel ditu Binaka, bada zerbait. Lehenbizikoa Lasarekin irabazi zuen, 2. Martínez Deulaterekin, eta 3. aurtengoa Aitor Zubietarekin, eta orain Botillero izango du, prakatxuri eta guzti, Etxarriarra. Buruz buru 2. finala du, Lauterdian ere jokatu zuen finala, Aimar Olaizolaren kontra, 2005an, hementxe Gasteizen, pilotari benetan gustagarria da, oso gora beratsua, psikologikoki ahultxamarra behar bada, eta fisikoki ere nahiko ahula izan dena, hainbat boladatan oso puntuan egon beharrekoa, baina aurten, azken hilabete hauetan, prestakuntza aldaketarekin, beste sendotasun bat erakusten ari da, pare bat kilo hartu ditu, baina hartu beharreko kilo horietakoak, muskuloan, lan gogotik egiten ari da, eta justo Lillok, aspeko prestatzaile fisikoak esaten du, oraindik ere, partea baduela desente hobetzeko. Eta horrek bestalde bat ere ifrentzu ere badi, Joxan, esan nahirik, orain arte, ez duela behar beste lan egin, edo egin duen lan horretan prestakuntzaren aldetik ez duela inbeste asmatu. 30 urterekin oraindik ere parte handia bat dauka. Bai, izatekena. Nik uste fizikoki askotan geho gora berak izan ditula, pelotari bezala, pelotari guzti bezala, baina
nin gehiago itzeziek, ez, ingizan dekena psikologikoki bihuna horitzuk eta behirua ondo ikustezuen, behera tortzen pelota kirolarik izatetik batzuk. Eta hori pasa izan duzaio gaskotan Xalari. Baina psikologikoki indartsu egoteko fisikoz ere norbere buruarekin, norbere alarekin konfiantza behar du, eta nik uste orain sekula baino hobeto dagoela bi aldeetatik ere. Fisikoki eta psikologikoki. Edurne Pasamanek botako du txapa. Berak erabakiko du lehen biziko sakea norentzat izango den. Urdin. Salaberriri eman dio, Lapurtarrari eman dio sakea, oparia Juanek eman baldin badio ere. Eskutartak eta omenalditxo hau Edurne Pasabanentzat. Eta hemen dut Edurne. Ea zer dion. Ondo zaindu eltaitu edo. Bai, oso ondo zaindu daite. Oso emozionatea izan da, hemen, momentu honetan eta giro honetan egotea. Eta kontento nago, oso kontento nago. Pilota zaleontzat urteko unerik garrantzitsuena, urduritasun handiena hementxe egoten da. Txapeldun handi bat behar genuen eta txapeldun handi bat izan da hor tartean. Eskerrik asko, nik guztua hemen notagatik, deitzeagatik hau egiteko, eta segurona, bai, momentu importantea da. Kirolan munduan, kirol zale asko eta pelota zale asko dago, gaur momentu importantea da beraientzat, eta seguronago partido oso polita ikusiko dugula. Txapa uste dut zeuri eman dizuela, bai. Ez utzi mendi puntaren batetan, Ez, etxen gordeko dut ondo, errekordu moduan. Gure partez ere zorionak eta, gozatu partiduarekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Edurne Pasaban, Tolosako mendigo izalea, 14.000koen helburu hori bete berri duena, eta gaur omenalditxo bat eskenina izan diote enpresen ligako arduradunek ere. Xabier, eta berak eman dio sakea Xalari. Astean zehar ibili gara dirua nola, eta pentsatzen nuen ezin zitekela 400.000 atera dirua, eta patipat orain sakea Xalari egokitu zaionean. Ez dakit, oso nabarmena dela diru hori orain arte txapelketa nola joan den ikusita, baina hala aterako da dirua harrigarria baldin bada ere. Goitik 1.600 nahi dute, baina betik ez dago hainbesteko dirurik, eta egin nahi duenak 400.000 hartu beharko du. Baina harrigarria iruditzen dut izan. Nahi ez eta golagotan gainea beti pasatzen dek. Pelota zalei askoi galdetu eta zenek irabaziko ipata. Gehienak askok 10-etatik 8, 9 izango iruko. Eta golagotan diru ero ditzen dek. Eta nahi iruditzen gainea 100 errespeto bizkia sortzen dula, hor errespetua badaula. Kanpotik begiratuta besterik pentsa litekeen arren, errespetu bizka bateko dirua da. Arratsaldeko 6:29 minutu dira, hasi da partida eta Juanek aurrera egin du zuzenean. Boleaz erantzun dio, ondo gainera sakeari, atzera Xalak. Earki. Irujo ezkerrez. Tanto hortxe bukatu nahi izan du. Pelota ezkutatzera joan da eta txapapera alde egin dio. Aurtengo txapelketan sekula baino gutxiago joan da aurrera, sakei erantzuteko. Baina hasieratik erakutsi nahi izan dio Xalari aurrera joateko prest dagoela, eta ez dio utzi nahi lasai beti leku berera ateratzen. Nik uste taktikoa izan dela gehien bat. Taktikoa askotan, aurkarik gustua esakatzeko, behidatzeko, ezkerpaetekin ateatzeko. Orain atzean geratu da. Ongi erantzun dio. Gantxoa Xalak eta tanto. Arriskutsua da hor Xalak. Joan ere bai, baina Xalak ere sake errematea osongi egiten du. Osongi, eta hemen sakei erantzutea eta batez ere aurkariari pilota ahoko zuloan ez uztea beste pilotalekuetan gehien eta baino zailagoa da.
Ez garai batean bezain zaila, hemen garai batean hogeta pilotalekuak lur zuri ura zuenean askoz ere zailagoa zen, orduan ura baizela ispilua. Han bai ibiltzen zela pilota, gero beste lur beltza eman zioten, eta hau, bueno, pilotaleku balekoa da, lur balekoa da, baina alere hemen atzean pisu handi hartzen du pilotak. Eta sakea beste lekuetan baino oraindik ere erabakigarriagoa izan liteke. Eta orain berriz, Juanek arroegi erantzun dio sake horri. 3-0 irabazten hasi da Xala. Binakako txapeldunak buruz burukoa ere nahi du. Hemen duzu azken sakea eta Juanek eman dion erantzuna. Oso arroa. Benetako dirua, 70.100. Ari dira pixkanaka igotzen Xalaren nazioak. Juanek aurrera egin du, zabalera atera du Naita Xalak, eta hori ere erantzunik gabe geratu da. Eta Juan hor keinu bat egin du, harrituta dagoela erakutsi, ze arraio gertatzen da. Galdetuz bere buruari, hauxe gertatzen da, 10 pilotakatan lautanturen alde hartu duela. Oso revoluzionatuta hasiek, partido baki tentsu ikeragarriko izatetuk. Aurreneko tantua ona jokatu du, baina hor 5 kuadrotu irikitzen presak hasiek eta ez da asmatzen nahi. Eta Xala berriz egondu ikusten dek. Baina hemen sakekin dena aldatzetuk, hemen sakek minik eragarri egiten dek. Agintzea pasatzea asko kostatzen dek. Gaizto, ezkerrorman sartzerako jotzeko moduan izan da, Xala. Erresto bikain, Gantxoa, ez zainona orain honetan urrunagotik ere jo behar izan du eta Irujo. Eraman Xalak. Atzera Juanek, erzi gurutzatuz, buruzgain. Ederra, oraingoan bai, gerria bikain sartu eta hundia eman dio. 1-4. Hor bigarren pelotaka hirugarrena izan dek, garai baten aire zongo zein, orain atzeak jota zehatu dik, botea jodik. Eta han hasidek nagusitzen. Era bat boleaz da jokatzea bostetik bai, defensa eta joku harrigarri eta ikusgarri, baina behin ez behartzen aurkari, Hor era bat boteatzen aldala ibili behek eta botea beti gehiago luzatu eta horti leku aurreko kuadroetatik pixka atea ez. Roberto García Ariño, ze garrantzitsua diren partida hasierak, baina buruz-buru bolara ikaragarriak izaten dira. Bai, zakien eraginez, bai, bolara hortik etortzen direz. Arazorik izango aldute hemen errezta atzerako orduan goiko koltsoi horrekin. Bai, beti oten da sakea bat kendu bida, eta ez bazu kentzen, antzera da kendu, ero gora bota. Ez bazu kentzen bestintzako tanto hori da. Eskerrik asko gozatu partiduarekin. Eskerrik asko, Roberto García Ariño. Final asko jokatua. Baina txapelik gabe erretiratu behar izan zuena. Irujoren sakea, lehenbizikoa du. Gaiztoa gainera. Oso gaiztoa. Eraman ordea Xalak. Erantzun ikaragarria eman dio. Harritzekoa. 5. Atzera Irujo, gurutzatu. Jaso Xalak. Txoko handeja da. Arrapatu eta irekitzen hasi da Xala, baina gehiegi ireki du. Tanto aparta izan dek, Ez dizki pelotaka da, zazki pelotaka izan dizki, baina Irujo denak oso zen jarrizkik, Eta saketi hasita geho defensan indu lana, Xalana, aparta izan dek eta ez pelota uko zulon utziz, Tanto aparta jokatu die. Denak pelotaka, Irukon pelotaka guztiko oso onak izan dielako, Da hemen iritsi indek, baina iritsi da uko zulon ez utzi nahi.
eta jokaldi ikia jundek. Hemen txauzue, hau ere etzen erresa, indarrean zijoan, ezker Ormarantz, bebetik jokaldi egiten hasi da, baina gehiagireki du. Lapurtarrak. Sakeak bi, errestoak lau. Orain erdi-erdira atera du. Oso ongi moldatu da. Irujoren eskuinka da. Ongi xala. Ederki, bikain atzeratua. Eta ezker boleaz jauzi eginda jotzen saiatu bai, baina ezin izan du. Eta Zubietak etenaldi eskatu du Xalarentzat iragarkiak. Minutu terdi buelta hortan. Bai. Zubietak Xalarentzat eskatutako lehenbiziko etenaldiaren ondoren, berriz ere sakea Irujoren eskuetan. Lehen berdinketaren bila doa Iberoarra. Luzegia izan da Juanen sake hori. 5-3. Sakatzea botea indionen gorputzaldea hor pixka sartu zaiok eta hor asko arrotu dit. Eta ikuste duen izaleken da eta alaxe izan den, bai. Alaxe izan da. Luzegia izan da. Alere, aurten esente arriskatzen aritu izan duk partidari gehienetan, Bai. Sake luze asko ateradik. Eta aurten badakizu, lehenbiziko aldiz, aurten pasa eginezkero ez dagoela bigarren aukerarik zuzenean, tantoa aurkariarentzat. Xalaren sakea. Ezker Ormara, eraman Juanek, Ifen aukera, gantxoa, barruan, eraman Juanek. Ezkerrez, ongi gozatu du. Ongi boleak Juan. Ederra. Haze zartada eman dio, ongi Juan. Txokoan, harrapatu Juanek eta gaizto jarri eta tantoa gorri. Haze tanto hau, Tanto bikaine jokatu dute, biek, baina Juanek defentsan egin duen lana benetan meritu handikoa izan da. Eta gero gainera, txokoan pilota hura harrapatu, oso bizio eta tantoa berak. Bai, pasa intziok eta baina iristea ezaileuen oso ondo baitu jokaldie, Baina nola iritsian eta nola jarri duen, nahita, ematea jundek eta horre atea zaio, baina hola iritsita, hola pelota emateare zaileuen, oso zail izan ez. Josean, biak pilota berarekin jogatzen nahi aldira. Ez dut ikusi aldatzen, ez dakit, hau badakit lehen Xalak ateratakoa dela, baina ez dut beste pelotarik ikusi orain arte. Neuk ere ez diot horri erreparatu. Atera du Juanek. Eta erantzunia geratu da. A2, Jaun Andreok, A2. Lehenbiziko berdinketa.
Irujoren aldekoak nagusitzen dira. Baina Xalaren aldekorik ere bada bai. Bai, horixe. Xalaren aldekoen oiuak ere oso dira entzungarriak, oso ozenak. Atera du Irujo, gau ere sake luzea gaiztoa. Asko sakatzen Bikain erantzun dio Xalak. Erresto ikaragarria izan da. Juanen ezkerjaba bikaina. Bolea tosongi Xala. Ezker sotamanoa latza. Juanen bolea. Ederki Juan. Zabaletik. Ederki gurutzatu. Irujo. Barruan da. Bolea. Biurri. Tanto bikaina jokatzen ari dira. Gantxo osona. Bolea zorain. Txokoan luze. Irujok ere ireki bikain gainera. Xalak bigarrenean eramandu. Harrigarri eta Ziur, Xavier, bigarrenean izan dela. Jokatu dute. Ikaragarria benetan. Ikaragarri izan de tantoa, Eta lehen da biziko aldiz, aurretik da Juan Martínez de Irujo. Ea errepikapena gargitzen digun. Xalak eramanduen pilota hori lehen botean ala bigarrenean izan den. Tanto gogorra, handia, oso gogorra, 19 pilotaka da, asko ibili behar izan dute. Bai, Irujok berak ere. Aldea bestea, atzenen hemen pelota zaile. Beti ikusten hor, hemen hobeto ikusiko jo. Nik uste bigarren izan dela, hor jota beti gora ikola oitek. Bai. Beti gorantxean doala. Bai. Dirudi pilota hori. Hemen ze pelota jartzeu, pelota hoi harrigarri izan dek. Hemen Irujo giritsi eta eraman bakarrik ez behartu ikendik. Atza boleaka da indartzu eta hor Irujo pixka dilo bizi. Irikitzea, jartzea jundek, eta nola jarri. Bai, hor garbi ikusten dek horre. Behetik gorantza. Ikusi baino antzeman. Mikel Arroyo epaileak argi adierazi du. Justukoa, baina bigarrenean izan dela dirudi. Badoa Iberoko txapelduna. Xala aurrera, azkenean ez. Sake alako izan dalako. Oso laburra eta gurutzatua izan baita. Bestela bazi Juan. Juan! Arki, oso ondo gurutzatzen ari de pelota. Eta txokon dejadakin dotore bukatu. Tanto aparta jokatzen ari duk, Goin mailako tanto ikusten ari gaitxik, Ikaragarriak, hau ere oso ona izan da. Eta aurrekoa berriz, ikusgarria. Irujo botea, nola begi jarritako leku jartzen ari dek, Dena gurutzatzen da, gaizto gurutzatzen ari dek, Martina Lustiza, ederki jokatzen ari ditu bi. Bai, hasieran if oso ondo hasi da, Juan horri ditu utz pare bat, baina orain Juan zuzen eta gurutzatuz pelota, behar danen gurutzatuz, eta if guain ikusten da, lekurik ezin hartuta da bilela, baina bueno, momentuz partidu gogorra, tanto gogorra pare bat ikusitu, aurrekoa oso gogorra, eta partidu polita ikusten ari gara. Alaxe izan da dira 21 arte, eskerrik asko. Bale, gero arte. Sakeak 7, erreferak 5, badoa Juan. Eraman Xalak, sakei erantzuten oso ongi ari du. Oso ongi. Eta orain ezkerrez gozatu, lauterditik Irujo. Bikain. Eskuin boleaz luze. Ordu aukera. Txokoan deja da, karra eta ona, oso ona ere. Aitor Zubi eta Zalantzan, azkenean etenaldia eskatzea erabaki du, iragarkietaragoa.
zortzigarren kuadroan, 6. ilaran. Ez da hemen humorerik eta girorik falta, dultzaina hotza ere bai. Grazi ederrean joa gainera. 8-5 aurretik da, Juan Martínez de Irujo azken 5 tantoak jarraian egin baititu. Atera du Juanek, Xalak boleaz erantzun dio ongi gainera. Ezkerra irez orain baztertutako pilota, baina ongi atera du Juan. Ez du hori hainbeste gurutzatu eta Xalak huts egin du. Pilota ona zuen ba. Xalak duen bolearekin, pilota ona zuen behar bada nahi baino beheraxeago. Aurreago eta berri zentzio golpea. 9-5. Elkarren aurkako 2. finala dute. 3 aldiz jokatu dute elkarren aurka buruz buru. Iaz, Juanek aidean irabazi zion Xalari. Aurreko biak berriz 2004 urtean izan ziren, lehendabizi ligaskan jokatu zuten elkarren aurka. Gernikan eta lan asko eman zion Xalak, azkenean 14an geratu zen baina, eta gero finalean berriz 12an utzi zuen Irujok. Atera du Juanek. Horri ere ezin hobeto erantzun dio Xalak. Gantxoa. Eskuinez gainera gurutzatu. Xala hor izan dezake aukera. Ireki. Juanek bindu Xalaren aukera. Ireki berriz ere oinetara erama Juanek. Haze tantoa. Atzera orain egurrean. Juanek seiterditik boleaz eraman. Xala goxo harrapatu Juanek baina ez zinaltza. Hau ikusgarria. Hau ere benetan tanto ikaragarria izan da. Eta Xala sakei erantzuten harritzeko moduan ari da. Botez, boleak, errekurtso eta gai handia erakusten. Oaingoare erantzun aparta mantziok, bile junde gairez, baino denbora mantziok oso ondo erantzun diolako sakei. Eta tanto aparta izan dek, Oso izan de tanto. pelota bat, bi aldiz irikidik, aurreneko azain eta biharrena ezinezko amatezin. Irujo beburu botata eraman duen pelotoi, harrigarri izan dek, Unpalaster jo behar izan duen ura, ikaragarri zaila zen. Jokin etxen izan hemen dut, Jokin. Irikiek, Finalak zaila lehenengo ditu, boten. baina ondo jokatzen ari ditu. Ni uste dut pixka garbi ikusten dela bakoitza ze jokatzeko era ekarri dutela, ez? Xala, kenduta 3-4 aldiz atzera bota dabela, beste dana saiatu da, aurrean mobitzen, airez, boleakin, eta Juanek engamio, gehien bat eskerpareta bilatzen, bolea kentzeko, eta pixka talde hortatik garbi ikusi da bakoitza nola ekarri dauen, ez? Baina gero hortik aparte, ni uste ikusi gula tanto onak eta gogorrak, ez? Eta ez dakit nibentza gustora nabil. Galtzaileak 18 tanto egiten baditu, enpresan azpen ez zarete azerra izango. Politxa izango zen, hobeta bana, ez? Baina, honena iragazi dezala, eta ja aurretik ja posi gaude, ez? Biak gurea direla, eta, haber partido handi bat ikusten dugun, ez? Eskerrik asko. Eta hor, gizon baten irudia ikusi dugu, ea berriz ere erakusten diguten gure lankide gerosiago erakutsiko dizuegu. Hemen txeguzue, Pascal Ondartz duzue gizon hau, rugbilari handia izana, Frantziako selekzioan, luzaroan jokatutakoa, jokalari historiko horietako bat, errotik eskualduna, Xalaren sakea, atera du, Sotamanoz erantzun dio, Irujo gazte erantzuna eman dion, eta tantoa berezat gainera. Tantoa gorri gainera, 10-6, markagailuaren arduraduna tronpatu eginda, 7 eta 9 jarri du, baina ez, 10-6 doa aurretik Irujo, orain ja ongi jarri dute. Lautanturen aldea favoritoarentzat. Lautantoz atzetik ere izan da hasieran, 4 eta huts. Aurreratu baitzaio, Xala.
baina orain Lautanturen aldea Irujorentzat da. Atera du Irujok. Eta hau eramatekoa zen, eta Xalak ez dio behar bezala erantzun. 11-6, lan erdiak egin ditu jada Iberoarrak, 96 pilotaka da, 23 minutu aurki partidak, 5-erdi jokoaren iraupena. Badoa Irujo. Ondo sakatzen nahi deke txapelketon da Irujo, Gaurre bai, indarreen eta... Txokoan dejada azkarra, Xalak harrapatu eta txapa gainean, Irujo eta tanto. Dejada azkarra eta arriskutsu izan de gorputzea sartu zaio, baina alare zehatu dit. Alare zea hundik ez egin, baina oso aurrentzeo, oan Xala eta hor oso ondo gurutzatu ziok. Bai, pasatu egin dio. Da pasa egin ziok. Gorputzea sartu zaio, dejada ditazuen errezta. Argazki dotorea, Irujoren hori, hor zabaltzen duten hori. Txapela buruan eta ibili munduan dio. Iazkoa eskuratu zuen Juanek urte guztian. Gerriko gorria bakarrik erabili du. Eta beste urte betez ere nahi du hori, gutxienez, Irujok. Sake gurutzatua hori, Xalak oso ongi erantzun dio alere. 6 dira. Iz. Erki Irujo. Eraman Xalak. Juan. Botez lanean, bere eskuinaren ala baliatuz. Erki hor, Xalare, Erki Matzio, kanpoa, barrua. Barruan da. Oso ongi gurutzatu Xalak, eraman Juanek, Xalaren aukera zabalean Jakoa. Eta Juanek hori bai, hori kanpora joan da. Erraz iritsi epa, Erraz iritsi da, baina ez du bildu. Lehen izan da, efektuari esker barrura etorritako pilota bat, oraingo hau ez. Hau, kanpora joan da. 7-12. Sakea berreskuratu du Ifek. Eta horixe aprobetxatu beharra dauka. Jose Maria Arrate Atletikeko presidente oia. Finaletan oikoa. Pilota zaila eraman du hor ezker boleaz. Hemen errexia horitxiek. Hanka jokue pixkat. Hanka pausua galduta. Iritxiek eta ezin bildu izan du di. Itxura bikaina du eta pilotalekuak dena ez da bete, baina gehien abeintzat bai. Final handietako giroa dugu. Eta Atletikeko beste presidente hoi bat, Lertxundi jauna. Eta aurreko hileran buruz buruko txapeldun handiak lehen aipatu ditugunak. Gallastegi, Gorostiza, Arriaran, Atano Amargarrena, Galartza, Arretxe. Atera du Xalak. Jaso Irujok, oso ongi gainera, baina arroegi. Ez duen uste nik neuk. Baina arrozi joani, baina bai, gora joan zaio. 8-12. Zubietari eutsi egin nahi dio, atzeko epaileak, Salaberria jaunak. Begira Xalaren begira da honi, errepara jozue. Aurrera sakea ateratzera zijoala, lehen da bizi, zehar begira da atzera. Juanek zer egin behar zuen ikusteko. Eta markagailuan besteko aldea ez dagoen arren, 200.000 dirua. Piskat arrotzea junde, pelota denboa emateko. Eta gehitxo arrotuik.
Bestela ba, Geixalak ze arrisku duen. Sakerrematean oso trebea baita leku indarra. Hor ere begiratu du Xalak. Luze atera. Eta Irujok ez dio behar bezala erantzun sake horri. 9 eta 12 hurrengoan aurreratuko da. Nik uste baiet, azken biak sakez. Sartu dizkio Xalak. Eta hurrengoan aurreratuko dela begitan zentzait. Ikusiko dugu. Hor ere begiratu du Xalak. Atzean geratu da Irujo, baina erori egin zaio. Gure lehiaketan parte hartu nahi bauzue, deitu 806 bost bat, 7-3-3 edo bidali mezua 2-5-3-3. 1000 euro zozkatuko ditugu asmatzen duzuen onartean. Irujo! Ez ba, atzean geratu da hor ere. Ireki, besokakoan, ederki gurutzatu Xalak, ibili egin behar Irujok. Egarra, pelotaka da. Bai, horixe, hor saietxetik. Xalaren ezkerkada ere grazia handikoa. Eutsi Irujok, arro, barruan. Atzera Xalak. Irujoren bolea. Txokora, Xalak harrapatu eta txokoan, Irujo, atzera. Ifek ezker horma jodu, nahita, baina kanpora joan zaio. Kanto garrantzitsua zen. 10 eta 12 hurbiltzeko aukera izan du Xalak. Baina ez du lortu. 4 tanturen aldea berriz ere. 6 ere izan du Juanek. 12 eta 6 aurretik izan baita. Etenaldirik ez dut eskatu, baina zintzurra bustitzera etorri dira. Eta botileroek ez dute aukerarik alferrik galtzen euren mutilengana hurbildu eta eman beharreko aholkuak emateko. Irujo txokoaldean harrapatu duenez, ezker horma joarazi eta Kentzea tire bai. pixka bat bere lekutik atera nahi izan du. Baina kanpora joan zaio. Xala batzuek, Irujo bestek. Ez dute animo faltarik, ez batak ez besteak. Aurrera egin du Xalak, larri eraman du. Atzera Irujo, gurutzatuz gainera. Eta Xalak ezin. 14 eta 9. Aitor Zubieta Xalari deika. Xabier, eta ez gara hitz egiten ari pilotari buruz eta seinale ona da eta seguruenik. Barkatu Koldo, etenaldi eskatu du azkenean Zubietak iragarkietaragoa. Hiru etenaldi izan dira, hirurak Zubietak eskatutakoak. 14 eta 9 aurretik da Juan Martínez de Irujo. Eta hemen dituzue musika
Alaitasuna jartzen ari diren bultzainariak. Aitor Zubieta etengabe bere mutila animatzen. Bikote aparta osatu zuten binakako txapelketan, elkarrekin irabazi zuten. Txapelketa handi hura. Eta geroztik ere tanden bikaina osatzen ari dira. Bata jokoan, bestea prestatzaile entrenamenduetan lagun eta botillero. Atera du Irujok, sake ikaragarria. Bai. Oso gaiztua eta eraman, Eta Xalak eraman, alere. Deja da, baina tanto. Sake beldurgarria izan da. Oso luze, indarra hundian, amarretik, bebetik, jo behar izan du Xalak eta alere txapa gainean jarri. Baina gero Irujok egin duen ñakora iristerik ez du izan. Berriz ere alderik handienera etorri gara. 6 tanturen aldea, baina gero eta gehiago balio du alde horrek. 22ko, gero eta gutxiago falta delako. Munduko hainbat bazterretatik begira zaituztegula badakigu pilotazaleok. Australiatik, Belgikatik, Estatu Batuetatik, Kalifornia aldean eta badira hainbat eta hainbat. Idaho ere bai, Mexikon ere bai, Argentinan ere bai. Munduko edozein bazterretako pilotazaleoi agur terdi. Gasteizko Geta pilotalekutik. Atzeutsa egin duen orain Juan Martínez de Irujok. Xalak sakeari erantzun dio, baina aukerako pilota zuen. Buruz buruko txapeldunak, baina lurrera joan zaio. 10-15. Irujok galdu duen 4. pilota. Bat, sake luzeegia, falta. Beste bat, erasoan galdua. Aurreneko tantokoa. Eta beste 2 pilota garbi, hau denetan garbiena. Hau uko zuloko pelota. Ikustazue. Sake gainea, sake errezen hauen. Partiun izan da sake errezena, eta erantzun kaskarxa marramantzio Xalak, eta uko zuloko pelota zin, bai utxik eragarri hendik. Bai, orain arteko tanturik kaskarrena igual izango zen hori. Xalak ez du gauza bera pentsatuko, momentat, tanto bikaina. Irujok aurrera egin du eta eraman, Xala atzera. Irujo, ezkerra irez, indarrean, bolea Xalak. Atzera Juanek, bolea Xalak, luze, erki. Errekurso ikaragarriak dituzte bi mutil hauek. Beste bolea bat, hau txikitzera. Eraman Irujok, ezker sotamanoa. Baztertutako pilota, eraman Irujok. Xala, atze tantoa jokatzen ari diren. Hori ere gurutzatu, jaso Irujok. Ez du arrotu. Azte tantoa jokatzen diren. Eta gora joan zaio azkenean Xalari. Bintzea, pasatzea, ezkerpa eta bilatzea, arrotzea junde pelota. Eta azkarra eta zen mogutxin zema pelotaka joituen, 16 pilotaka da jo dituzte 34 segundoan. Azkarrik eragarri izan, tikitaka ikeragarri izan. Horrek esan nahi du 2 segunduko pilotaka da bat. Bai, tanto ikusgarri izan daik. 34 segundo iraundu. Tanto honek 16 pilotaka da jo dituzte. Horren azkar bautzekenen pelota guztik ez ditugu onak izaten, baina zaila askok izan ditugu eta on askoke bai, Eta Xalak pilota zaila asko jarri ziok, Bai, zer horman. boleaz eman ez gainea, eman intziok, Eta hor ezkerra idezea manduna bat izan dek, ia ezkerpa eta jantxitakoa. Piskia gorputze sartu lehintzaio pelotoi, eta arrotzea jundaren goia aldeintzio. Atera du Juanek, sake gurutzatua, eraman Xalak baina arroegi. Oso beran hartzea behartu dik eta hor postur hortan gehitxu arrotu dik. Mari Juaniti, komentario bakar batez, Jose Antobostak eta Euskitzek pilotai buruz. Bueno, eskartzeko da, Bueno, nik uste peloti baino gehiago gaula, Irujo
diferentzia ondizia da markatzen, eta ikustea gaur egunez horre bezalako pelotaik individualmente ez da hola inorre. Gozatu partiduarekin, Jomari. Azkarrik asko, azkarrik asko. Seinale ona materialari aipamenik ez egitea normalean. Gora, haue. Hori ere Arroegi gora joan zaio. Sakez launa dituzte eginak. Eta Irujo azitzen nahi de pelotari bezala, manoan izta bezala. Eta zenbaitek esango di, nola leike, ikasten nahi dek, eta nola leike, hiru txapela buruz buru, hiru binaka, lautarrin bestea, eta guain ikasten nahitzea, bai. Guain di 28 urtez euskak eta indarrak eta sasoia aprobetsatzen ikasi txendek, eta guain di ikasi godi gaina. Bai, hau orain eraginkorragoa da, opari gutxiago egiten du, sekula baino zailagoa da orain Irujori irabaztea. Bai, eta guain xala, Eta orain xala, sake honnei ere gaizki erantzuten ari da. Zailei erantzun apartak eman eta gero, oberenei erantzun kaskarrak ematen ari da orain. Partida utxita dago, 19-10. Eta Irujoren familian sufritzen ari den esten bakarra, aita ama Andrea hemen dira, Arane txikia. Gaur lehen da biziko aldiz ekarri dute lehen da biziko aldiz pilotalekura, eta ura lo goxo-goxoan dago, orain ikusi duguta. Ura lasai. Atera du Juanek, sake gurutzatua. Xala gerantzun, ongi. Ezkerka da bikaina. Irujo, apur bat ireki nahi izan du hain urrundik ere. Bolea ikaragarria. Erki. Eutxi xalak. Bertara, boste terdira. Hor aurrera egin du eskuin Sotamanoak gora. Aurrea gaindunen. 20-10, gero eta zulo handiagoa. Amabian geratu zen 2004ko finalean, eta 10 besterik ez du lortu oraingoz. 2010ko honetan ere, beste etenaldi bat eskatu dute Zubietak eta Xalak iragarkiak. Hogei eta 10, Irujo sake ateratzera doa. Begiratu du, luze atera du, Xala atzean geratuko zela ikusi duenean. Eramanifek, Irujo. Ongi gurutzatuz, ongi Xala. Arro, seiter dira. Ez du hainbeste gozatu Irujok. Xala Airez. Tantoa menpean hartua du berriz ere Iberoarrak. Bolea zeutzi Xalak. Irujo baztertu gintzaio, baina ongi atera du. Eta erki atzeratu. Txokoan egin nahi izan duen dejada horretan. Presaka xamar. Eskuan kaziatuta geratu zaio pilota. 11 eta 20. Irujok galdu duen bigarrena.
erasoan, denera 5. Tanto ona jokatu du, baina bukatzera joan denean ez du asmatu. Baina, tanto gogorra jokatuta zean, da dejada ona izan batzan, tanto izan dugu zegoena, baina gainen zegoan. Laugarren kuadroan zegoen, eta horrek dejada oso zehatza egitera behartzen du. Eta txapapera joan zaio. Laugarren txapelaren biladoa, Irujo. Adoa Xala. 169 pilotak da orain arte. Aurrera egin du Juanek, baina neurririk txarrenean gurutzatu dio Xalak. Hor ezkerrak abantailatxo bat badu. Sakatzeko behiratzeko. Eskuinez jo behar duenak buruari giro guzi eman behar dio. Eta ezkerrak berriz bere postura natural horretan askoz errazago ikusten du aurkariak. Ze intentzio duen aurrera doan edo atzean geratzekotan den. Saiatzen da Irujo Xalana hasten, baina abantailatxo bat badu hor ezkerrak. Sakez 5 dituzte eginak. Eramateko sakea zen hori, ez da hain luzea ere izan, ezker horman ongi irten zaio. 6 Sakez, Xalak 5 Irujok, 13 eta 20. Indarrean ateratako sakea izan da hori bai, baina eramatekoa. Badu Aleko indarra. Iparraldeko pilota zaleak 3. txapelaren ametsetan etorri dira. Oso zai jarri zaie, baina oraindik ez da amaitu. Aurrekoaren antzekoa zen sake hori ongir. Erantzun dio Irujok, baina Xalaren erasoko bolea hori kanpora joan da. Zabalera nahita jo du. Zabalea garbi ikusiek, arrisku ondik hartuz. Zabalea baino kanpora izan de, nabarmen gainean. Oso nabarmen ere. 21 eta 13. Hemen duzue. Azken tanto hori. Eskuin bolea. Kanpora. Irujoren azken sakea. Laugarren txapela. Kantu bakar batera dauka Iberoarrak. Atzean geratu da Xala. Sake gurutzatua, Eramanifek. Juan. Atzera egurrean. Ongi Xala. Ezkerra ire bikaina, Seira. Irujo. Gaizki jotakoa. Xala atzeraka etorri eta eskuinez arro ongi eutsi dio. Ezker sotamanoa. Gantxo oso ongi markatua, Irujo geraman.
Eta behartu egin du gainera, Hor gozatu gabe, ia nekea antzematen dek. Tanto gogorra doa. Txokora. Iberoarrak deja da lehenbizikoan eta kanpo. Lehenbizikoan iritsi da. Irujo txapa gainean jarri du gainera. 22 eta 13. 2010 urtean buruz buruko txapeldun eta laugarrena du Juan Martínez de Irujo. Atze pelotata iritxian, nire uste iritsiko zanik. Enun ez uste, hor xalak behartuta iritsita deja da oso nahindik eta Irujo pelota hortan tanto zalako, baina iritsi eta iristea eta txapalde jartzen nahiko hauen, baina oso zain euen, oso zain izanez. Eta txapeldun berrie, laugarren txapela Irujontzat. Juan Martínez de Irujo, eugiren gana joan da. Honi eskerrak emanez. Zorionak. Besarkada bat emana izan dio aurrera. Ha habido más partido que el que parece con este 22-13, ¿no? No sé. No me acuerdo nada del partido. Sé que está jugando muy precipitado. Con mucho miedo. Y no he soltado la pelota, ¿no? Sala también. No ha jugado todo lo que sabe, sino él no habría ganado. Es que exige mucho, el juego de Sala exige mucho. Jugamos mucho al aire, hay mucha velocidad y no sé ni lo que te digo, Waldo. Juan, tu cuarta chapela. Buah, yo creo que es la que más ilusión de todas me ha hecho con diferencia, ¿no? Cada vez cuesta más llegar a la final, cada vez cuesta más ganar y estoy feliz. Ahí está arriba, Arane, no mira el partido todavía. Está abajo y ahora mismo voy a darles un beso tanto. Ahora, venga, pues Arane como San Martín. a por ellas, que también sufren contigo. Emazteari, Zemari eta Arane sortu berriari musuena ematera doa. Irujo, hortxe. Zema eta Arane. Irujoren kamisetarekin dagoeneko Arane. Ez dago halako koparik eta txapelik. Juan, Badu estilo pixka bat. es más guapa que el padre. Buah, es guapísima, como la madre, igual. Menudo mérito tiene también la mujer, Calla, esta chapela va dedicada tanto a Arane como a Gema, ¿no? Que son las que más me aguantan y las que más sufren conmigo. Erki, zorionak denoi, Andreari, Alabari, Etxeko eta zuri. Es que ricasco. Gustura dago Juan. Gustura. Une batez esan dio, ez dakit zer esaten duan ere. Baina Eta Alabak kantxan- esango zuen, zer da hau, jale udana. Kantxan hitz egin du Juanek, gehiago izan da. Xalak errespetua sartu du. Txapelketan jokatu dituen partida denetan, aurre jokatutako partida denetan erakutsi du jokoa, konfiantza eta duen arrisku guztia. Eta partidu politi izan dek erdi arte, xala aguantatu joan bitarte, Eta hemen da, behera indula induzatan. hemen da, xala. Bueno, hi, partiduko gorra jokatu duzu. Bueno, ez dakit, gora ez dakit, ez. Ne ustez, nahiko ongi hasi niz. Eta gero pizkanaka bera sartu da partiduan eta azkenean hemen pelota karga handia hartzen zuen, ez, eta bueno, partidua erditik ja sufritu dut, hor utzi dut, 3 sake importanteak, ez, oso importanteak, eta azkenean bera lasaitu da. Eta nik, bueno, entxaiatu niz arriskatzea, ez, eta, bueno, ez dut asmatu eta bera pelota asko bueltatu du hor aurren eta azkenean, bueno, ezin dut irabazi, ere ustez. Gaur, bera hobeto joko du, asko zerenen baino eta merezi du irabazea, ez. Erritmo ikaragarri, esan du partiduak. Bai, ere ustez, ritmoa nahiko handia izan da. Eta enuen pentsatzen, ez, hemen pelota karga handia hartzen du eta zaila da, ez, baina, bueno, ere ustez ala ere sufritu dut, etxaientu niz irabaztea, ez dena eman dut eta gaur ezin nuen, bera gehiago izan da. Pelota asko barzetu du hor ezker paretean eta nik hortik ez dut asko minin, ez, eta azkenean, bueno, triste, ez, galtzea, baina, bueno. Baina txapelketa hundi egin da. Bai, hori begiratu, bueno, pozinago, ez, hemen aiatzea, denuen espero. Horrendik lan asko geratzen zait, horrendik 5 urte eta, bueno, esatu horiz begiz ere final bat jogatzea, ez. Eskerrik asko. Oraindik 5 urte geratzen zaizkiola. Kontratua, esan nahiko zein kontratua, Gehiagorako itxaropena izango du. Orain
Hau izan den gatzeneko pelota. Ezin hor ikusi da gainera. Deja da. Eta hor lehenbizikoan iritsi da Juan. Txapain jatzen nahikoa. 22. horixe izan du Juan Martínez de Irujok, eta hau ikusi genuen aspalditxo gainera, pilotari haundi horietako bat izan zitekeela, historiara pasatzen diren horietako bat, eta historiaren horriri distiratsuenetako batzuk idazten ari da. Ez dago inolako zalantzarik. 4 txapel buruz buru, 3 binaka, 4 erdiko bat ere bai. Azken biak, azken buruz-buruko txapel biak jarraian lortuak. Lehenbiziko txapela irabazi zuenean, 2004 urteko ura irabazi zuenean. Orduan ere San Ferminen atarian. Zapi gorri bat jarri zioten lepoan eta aurten beste bat. Sari banaketari ekitera doaz. Eta orain Miguel Gallastegi, txapeldun handia, saria txapeldun ordeari. Sarai! Sari banaketari egitera doaz, bai. Lore sorta bana eman diete, bi pilotariei. Miguel Gallastegi handia hor duzue. Azte planta daukan oraindik ere Ibarko. Aixu handiak. Patxi Mutiloak emango dio orain. Sari bat, txapeldunari, aspeko gerente izana, eta gaur egun Eusko Jaurlaritzaren kiroletako zuzendari dena. Eta txapelunentza. Xarari ere eman diote bere saria, eta orain txapela Miguel Gallastegi handiak ezarriko dio Juani. Hau ez da finaletara bakarrik etortzen, astero horri biltzen da Miguel, pilotaleko. Eta txapeldun handi batek jarri dio beste txapeldun handi bati. Ze politian, pronto ikusten zutik, txapeldunei, dena txaloka. Txapeldun handia daukagu Irujo. Bai, Luisa. Partido onago batu da. Azkar, ritmo azkarrean. Ondo. Ondo hartzea. Bai, ondo. Bisa ondo batu. Segi holaxe. Bai, eskerrik asko. Miguel Gallastegi. Eunuzkio, Xavier, zenbat? 82 urte. Orain dela 60 urte bera zen txapeldun. Pentsa, orain dela 60 urte. Eta oraindik astero pilotalekoetan eta humorez eta bizipoz galantarekin. Begira, zin dagoen hor. Eta podiumean beste txapel batekin arane txikia. Nora ekarri nauzue galdetuko du honek. Zer da hau, ze eromen da hau, ze bulla dira hauek. Hemen posi dagoen beste gizon bat, Juan Ángel, aitea, Juan Ángel. Bueno, qué bonito, qué bonito. No solo el partido. Y ahora, la nieta. Y ahora, la nietica, la juerga que nos vamos a pegar. Un poco de miedo hemos traído, pero muy bien. Ha jugado a un ritmo altísimo, es que Xala es peligroso. Yo creo que le ha ahogado un poco. Ha jugado muy rápido y se veía que Xala descansaba bastante y se le veía que estaba un poco agotado. Él también, pero hay que disimular. Una final preciosa. Bueno, cuatro chapelas. ¿Quién iba a pensarlo, no, hace unos años? Bueno, pues por la próxima ahora, ¿no? Y lo que dicen de que la primera es la más bonita, no, la última es la mejor, porque estás ahí. Pues que lo disfrutéis mucho. Muchas gracias, Bajo. Venga. Orain 60 urte Miguel Gallastegi zen txapeldun bai, baina orain 62 lortu zuen lehenbizikoa 1998an Azano hirugarrenaren erregetzari Miguelek eman baitzion amaiera, 22 urtez txapeldun izan eta gero Gallastegik Bergarako finalean xeatu egin zuen. Mariano 6an utzi zuen, 54 urtez euskan orduan azkoitiarrak. Eta Patxi Mutilo ere mendut, Patxi. Zer moduzko finala izan da? Ba, bueno, finala izan da politxa, eske diferentzia asko onda. Momentu honetan Martio Irujo oso ondo ibili da,
partidu guztian, bai botez eta bai zez, eta Holanda unian joan oso zaila da jolastea beren kontra, ez? Eta gainera dauka rekurso asko eta gero oso tipo azkarra da, jaso da olako pelota oso zaila eta azkenian irabazi dau niretzako justizia guztiakin, ez? Oso momentu honetan daun bezala irabaztea Juaneri oso zaila da. Nun sufritzen da gehiago enpresako parte izan da edo oraingo lan hauetan? Dudabari. Baina, bueno, gaurko partiduan enpresakoak ez eban sufrituko asko ez, egate biak azpeko hasian eta, bueno, baina, dudabarik enpresan gixau. Eskerrik asko. Bueno, orduan lan hobea aurkitu du, Patxi? Ez da, baizki. Tira, estatistikei ere gainbegiratu bat eman behar diegu. Ea zer nolako datua gutzi izkigun 2010 urteko final honek. Irujok, sakez bost egin ditu, dejadaz beste bost, airez bat, moztuta bi, zabalean bat, eta atzean hiru horietako bat buruz gain pasatutakoa. Galdutakoak berriz, sakez falta bat, luzegia atera duelako, zazpiko arrastoaren gainean izan da, erasoan bi pilota galdu ditu eta beste bi garbiak. Amazazpi egin eta bost galdu beraz. Xalak berriz eginak 8 izan ditu, sakez 6, eta beste bi airez eginak. Galdutakoak, bat erasoan, 3 pilota garbi eta behartutako bat. Lehenbiziko zatian eutsi dio Xalak, 9 eta 12 hurbildu da. 4 eta utzi irabazten hasi, gero posna, gero aurre hartu dio Juanek 12 eta 6, 9 eta 12 hurbildu da, baina handik aurrera gehiago izan da. Iberoarra, 204 pilotaka da, 47 minutu terdi pasatxo partidak, 10 terdi pasatxo jokoak. Edurne Pasabanek erabakitu lehenbiziko sakean orentzat izango zen, baina azken pilotaka da. Erabakigarria Juan Martínez de Irujorena izan da. Eta tanto onak asko izan dira, baina guk hoberena aukeratu dugu Magna gure babeslearen eskutik, eta hauxe da guk aukeratu duguna. Bosna zijoa zen eta partidako 11. tantoa izan da. Irujoren 6. Ikus dezagun. Ikus dezagun merezi du eta. Irujoren sakea luzea, 9tik erantzuna parta eman dio Xalak. Ezkerra irez ikaragarria Irujok. Xalaren bolea ona. Juan, ezkerkada ona. Xalak sotamano beldurgarria. Irujoren bolea. Ezkerrez gozatu Xalak. Beste bolea bat Irujok, ezker Ormarantz. Xalak bizi-bizi. Eutsi Irujok nolabait. Xala. Eskuinez atzeratu, gurutzatu, Juan atzeraka ekarri. Eutsi Iberoarrak barruan. Bolea, Biurri. Eraman Juanek, haze tantoa. Erra tantoa, gurutzatu Xalak. Irujok atzeratu. Eutsi Xalak luze jarri. Ireki Juanek barruan. Eta tanto, bigarrenean jaso du Xalak. Tanto benetan ikaragarria goi mailakoa izan da. Hauxe gure ustez aurtengo finala gutzi duen tantorik onena. Eta gure babeslearen eskutik tantorik onena ikusi eta gero 1000 euro banatzea besterik ez zaigu geratzen. Gure sariketan finaletan jarri ohi dugun sari berezi hori 1000 eurokoa geneukan eta Leitzara joan da. Josu Sukuntzak Irujo izan du favorito eta asmatu zuen 100 lagunen artean suerteak Josuri lagundu dio. Josu, zorionak eta zuretzat gure sariketako 1000 euroak. Besterik ez pilotazaleok, 2010 urteko txapelduna, 2009ko berbera dugu. Dagoeneko 4 txapelen jabe da Juan Martínez de Irujo, eta oraindik 28 urte besterik ez. Berak jakingo du, egunen batean ordea, zer lortzeko gai izan den. Orain une honetan, berak ez daki, guk ez dakigu, inork ez daki, baina mutil honek oraindik ere bide luzea izan dezake. Besterik ez, eskerrik asko gaur ere gurekin bat egiteagatik, eta plazer baldin baduzue, datorren ostegunean, Eibarko San Juanetan izango den
partida bikainak eskainiko izkizuegu, jaialdi bikaineko partidak eskainiko izkizuegu, eta partida nagusia Nafarroako lauterdiko txapelketari dagokiona, nor baino nor, Abel Barriola eta Julen Retegi. Mila esker, izan ongi!